Kaixo denoi. Aupa banda, gaur parranda! Gaur aurtxoak, gaur gizakiaren launik handienetako bati egingo diogu hemenaldia kantu baten bidez. Orduan, pintxo kantatzera guaz, ez da, Ez da pintxo. Zakurra ere gizakiaren launik handienetako bada, baina ez dakit onoko hau ez dute den oraindik ere handiagoa. Bai, txakurra baino lagun hobea? Bai. Txekiat, txiribitonentzat gorilak, baina beste ontzat? Tximinoa, tximua? Tximua nien lagunak? Ez dira ez tximuak, ez da ez gorila, ez da zakurra ere. Ez dakizu zein den? Ez? Oso argi dago, ba? Txerriak, berak duen guztia, jateko oso ona dugulako. Ni baspare, enuke txiribitonen ister bat jango, Txiribitonen isterra ez, baina txup bezalako baten isterra, emirri? Txup! Bai, jango nike. Txip eta txup! Baziren bitxerri, txip eta txup, bitxerri txurrin, bostana harin mutxur gorri. Txupek beti goze, ezin ase, beti zebilen dena tripirezka. Eta txip, gaixo txip, aska zuloan milika. Eta txip, gaixo txip, maiz nigarri baka. Baziren bitxerri, txip eta txup, bitxerri txurrin, bostana harin mutur gorri. Txipeti ip, askara urbiltzeko beldur dardarka. Eta txup, urde txup, pluk, eta hurrup. Eta txup, urde txup, bien bazka beteka. Baziren bitxerri, eta txup, bitxerri txurrin, bostana harin mutur gorri. Txupek behin txurrin, txipen bustanarina, hozkada batez jantzuen. Txupek horro, negar lastan zotinka, txupek irri, xabel beteka. Baziren bitxerri, eta txup, bitxerri txurrin, bustana harin mutur gorri. Baina egun batez, jaun tripero etorri, honek txip utzi, ez baizuen aski gantz eta txitsi. Txupekin txurrin, lukainka eta odolki, txipegon lasai, noiz baita izango aizaundi. Baziren bitxerri, eta txup, bitxerri txurrin, bustana harin mutur gorri. Beraz ipotolo, ez duk izan behar txip, aizak potolo, ez adi izan inoiz txup. Baina ipotolo, txingarreta talo, baina ip, ez izan dena trip. Baina ipotolo, txingarreta talo, baina ip, ez izan dena trip. Kaixo eta agur. Bonjour, Paris. Bonjour, Paris. Mirri eta txiribiton, zer da kaixo eta agur hau? Nola zuazte? Paritxako azte. Azte bete barru, itzuliko gaituk. Bonjour, Paris. Bonjour, Paris. Mirri eta txiribiton, zaudete, zer da Parisera zoazten kontu hori? Sosketa batean tokatu zaiguk bidaia. Zorionak, bi lagunentzat, Parisa bidaia irabazi duzue? Bai, busoian aurkitu diagu txartel hori, eta bi lagunentzat bakarrik zenez, pentsatu diagu. Zein dira lagunik handienak? Mirri eta txiribiton. Guazen! Bonjour, Paris. Bonjour, Paris. Beraz, Mirri eta txiribiton, bi lagunentzat zerbait dagoenean, nitaz erabat aztu egiten zerate, ez da?
Eskerrik asko, Txiribiton, banekieni bihotzonekoa intzela eta eninduela hemen bakarrik utziko bere hartzatxoa, Txiribitonen hartzatxoa. Mirri eta Txiribiton zatozte ona bere alaxe. Ze arraio uste duzu ezuek? Ze arraio egin behar duzu ezuen Parisen? Berriz Parisa juten bazaretetan hemen bakarrik utzi, ez dizu ez sekula santan itzik esango berriz ere. Txirri, Zer? benetan ez diuk itzik egingo? Ez dizuet itzik esango ez. Txiribiton, zoragarria. Hauzen mauka ezue, Parisen aste bete, eta gainera, Txirriren rollorik ez du gehiago aguantatu beharreko jogi. Bonjour, Mirri, Txiribiton, itxen, pixka bat. Tira, nola esango nizuenik, ez dizu dela gehiago hitz egingo, Mirri eta Txiribiton, ez da hori. Zer da ba? Nik esan nahi nizuena da, zergatik ez garen konpontzen hiruren artean, beti bezala, hirurok joateko, elkarrekin Ez du posible. Arazo bat zeo gainera. Arazo bat zeo. Ik ez dakik frantzesez. Nik ez daki dela frantzesez? Ez dakik frantzesez. Vai, moteur, moi je parle bien le français. On peut y aller à Paris, on peut y demander ce que tu voudras. Si on trouve une jeune dame, une personne, un garçon, une vieille dame, on peut demander où il y en a des restaurants, des hôtels, tout. Moi, je sais parler le français correctement, avec... Et vous, zuek zer dakizu? Hori ez du frantzesa, hori frantxurrera duk. Frantxurrera dela hori, Eira, guk horrean nahi dugu moduan izakegu. Txiribitonek bere botxinarekin nahi duena esaten dik. Eta ni nauk de l'Akademi frantzes. Mirri, txorakiririk ezik zer daki frantzesez esaten, tira. Nik zer dakidan, denetarik esaten. Esate baterako, patata esaten da, patate. Txuleta esaten da, txulete. Pruskarra esaten da, puskarre. Eta egunon... Egunone. Espa. Bonjour. Txirri, badaki, urrengoan, etorri nahi badu gurekin ikatzitxak frantzesez. Bonjour. Horeintzek, Txiribiton, kontxo. Sosketa? Nebe zuen artean inberkuzu sosketa, Hemen frantzesez ondo itxendun bakarra ni nahizelako. Tira, Mirri, ez dirak esan, ire frantzese eta zakurraren biolina parekoa ditugeta. Tira, egintzak sosketa eta konponduko ditugero. Zer arraio? Sosketa emerda, Bai. Igoseko zuen. Isabela, Manu, Ela, Catalina, Tente, Bulente, Tipi, Ton. Martin, Zapaton. Kaskame la trompeta, laukili, kon. Txirri, iritokatu zoi, sentitzen diat. Ikusten? Denok ikustute. Hainbeste komedia eta zirean bezala. Zuek ez dakizue. Hau da, sosketa frantzesa, Atzeran bezala. Eraz, agur. Bonjour, pagi. Triste nago aurtsuak, oso triste. Mirri eta Txiribiton Parisen eta ni hemen bakarrik. Bai, badakit, Mirrik trampa egin didala, bai, zozketan. Zuek ere konturatu zarete, ez da? Ni ere, bai, noski, baina egia esan nolako lagun zitalekin joatea baino, askotan, nahiago dut zuekin egon. Ezan nago zuekin asko zere gustorago. Bai, noski, zuek zerate bi hoiek baino askozaz atseginagoak eta maitagarriagoak. Badatu zela? Mirri eta Txiribiton ze, zuen egazkinak alde inan duzu egabe ala zer?
Ba, Parisera joan gaituk eta itzuli egin gaituk. Bai, eta ze ikusi duzu, Parisen? Parisen ikusi diagu Pisako dorrea. Pisako dorrea, Parisen? Hori ez zion Parisen motel. Parisen ikustekotan Eiffel dorrea ikusiko zenuten. Bai, hori duk Eiffel dorrea, baina txiribitone Pisa indik bertatik eta Pisako dorrea, etxena jaixo. Zer txiribiton? Bai, hemen argi jartzen dik, bilagunentzat Parisa bidai irabazi duzu. Barnean? Irabazi duzue, kotxe zoragarri hau erosten baduzu, bidaia zoragarri baten zozketan sartuko zara. Mirri eta txiribiton, beraz Parisa joateko lehendabizi, kotxea erosi eta gero zozketa irabazi egin behar zenuten. Bonjour, bonjour, Paris! Denok! Bonjour, bonjour, Paris! Tra la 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 la. Bonjour, bonjour, Ai, ze boxa. Eben gara berriro, inkirreneran izaten ditugun aktuazio moñoño politoiek entzuteko eta ikusteko. Eta aurrenekoa da, Ainara pequeño eskeniko diguna. Beza zue zen eska moñoño, ikustu zue? Pequeño apellido du, baina horrek ez du esan pequeño danik, eska jatorra. A ber, nongoa da Ainara? Sumaikoa. Zenbat urte ditu Ainarak? 7. Zelan bide du? Zertan egiten duzu lan? Eskolan? Eskolan. Eskolan. Eta zertan egiten duzu lan eskolan? Danetik. A ber, gauza bat esan. Zate baterako? Eskolan zer egiten duzu? Iso mendu zer egiten, Tutik ere ez duzu egiten? Bai. Zer, zate baterako? Lagunak zirikatu? Ez. Zer ba? Lan egin. Zer tankerako lana? Deren hori goan altxatu eta sekuloetako bradak ematen ditun, ez? Hori ez. A ber, zer gehiago inditeke eskolan? Ba, ez dakik. Komunean paper eta kartoi eta egurra bota, ez? Izteko ez. Ba, zer tankerako lan inditeke ikestunan, ez egitezu zuk eskolano, ikastetxean, xaudenekuan, xaudela. Idatzi egiten duzu? Bai. Eta zer idazten duzu? Poemak? Ez. Novelak? Ez. Ai, ez dakit, ba, honek esetzeteko joera duka, baina kantatzerakoan bai esaten du, Bai. Ikusten? Bai. Itxasoa bakizu Zumaia, justu erartzean baitago. Torretxatik kantatu behar du, eta bende euskal lagun batzuk, bere anai bizkia Ander, eta gero besteak zein dira. Imanol, Jon eta Joritz. Imanol, Jon eta Joritz, hori lagunduko diote hola klin ez da gizarbaiten, itxasoa laino omen dago. Ni zuzai
Badakizu zergatik den onelako xaure handia? Aspalditik genuelako entzuten onelako maitasuna itorpen polita. Ni maiteagoan hau, arraitxuak ura baino, nobia badaukat. Zure agurra egin, polita? Ez zera oroitzen? Nik esango dut, ba. Bera da, Junkal Beristain, ez da? Bai. Eta Irundarra da. Junkal guztiak Irun, Hondarribia parte hortakoak izaten dira, ez da? Bai, hangoa zara? Nongoa zara, ba? Zarautzekoa. Zarautzen Junkal bat? Nor duzu, ba, Irun inguru hortakoa? Amatxo. Amatxo jarri zizun izen politori, ez da? Junkalek 5 urte ditu eta begirazten eska polita eta handia daukagun. Eta zer gustatzen zaio Junkali? Asko, kantatzeaz gain? Zer gustatzen zaio? Igeritea. Igeri egitea, eta igeri asko. Non egiten duzu igeri? Pistinan. Eta udaran? Kostan ere bai, ez da? Bai. Eta igeri hemendikan noraino joango zinaki igeri? Urrutira. Noraino? Urrutira. Eta urruti nun dago? Urruti, ez da? Ba, igeri bezein ondo edo hobeto egiten duena da kantatu. Eta kantatuko digu, ba oso kanta polit bat. Baina horretarako danak isil-isilik egon beharra dugu, ez da? Bai. Isil-isilik dago. Isil-isilik dago, gaina barrenean, antzitzuri poli bat uraren gainean. Goizek ordu bietan esnatutzen gera, arrantzalia beti joateko urrutira. Bat parandan ibili, bat parandan ibili. Bi, ene xondo ibili, Iru, kolkua beteriru. Lau, sardina bakalau. Lau balio duen sari handi bat ekarriko du Txiribitonek. Goazen, Junkal. Mutil honek bere aurkezpena egin behar du. Joanes nauzu jauna, Zaraustar piano jole bikaina. Jopelaz, nik uste mendez nahaztu dela, Joanes nauzu jauna. 18. mendea pasatzen, Mirri jauna izaten. Eta Joanes zer da, apostulu baten izen edo? Bai, Esaten nola, Bibliaren kutsua du, ez da? bai, Honek zer daki egiten bizitzen, a ber? piano jatzen, Eta zer begiago ba? folian ibiltzen, Zer? folian ibiltzen, Zer? folian ibiltzen, Zertan ibiltzen? folian, Fulean. Fulean. bai, No esatu zuen zuen herrian futbolean? folian. Horretik, behar izan zuen fulean. Oh, Esan da. Ba, ze eskurekin jo behar duzu pianoa, eskerrarekin ala eskubiarekin? biekin, Biekin, eta kapaza da, oinetako behatzekin jotzeko ere, bai. ez, Baina xorganistak izerta etorri xaren ginkirrinera da? eskakin jatzea, Eskuekin jotzea bakarrik. Urrengoan, oinetako behatzekin ikasten duenean berriz ere asaldoko da. Joanes, zure kontzertua, mesedez? Mesedez?
Zer dator orain, Joni, zer dator orain? Paria. Zeo, pari? Zer emeritan gauzak. Ui, gauza eskoduna, egotegia, diskoa, txirrimeta txibitonen ipuinak, giltza jartzeko jaberua, denetarik. Eta orain segidan, beste gauza badator. Badakizu zer? Jolasean, zea raio! Raio ikasten baino nahiago. Jolasean. Atxekin duzue jolasean ibiltzea? Bai noski, hemen inguruan ditudan Ibarrako aurrak, baditen dut ere Zangotzakoak, Tafailakoak, Asteasukoak, eta ez ditut gehiago esango, Euskal Herri guztitik etorri baizizkigu. Jolasean ari ginen. Eta badakizue, Mirri eta Txiribitonek lehen Parisa joan izan dute. Baina Paris pasa ondoren, Paris nondago badakizuezuek? Frantzian, bai. Baina handik harago joan ezkero, aruntz joan ezkero, badakizue nora iristen den? Txinara iritsi daiteke. Asko zurrutirago joan da, Txinara. Eta Txinara iristerakoan ate bat dago, eta jartzen du, Txina, hau Txina da, jartzen du. Eta sartu bezen eister, ezkerretara dago granja bat. Eta granja hortan oilaskoak ezitzen dituzte. Ze izen du granja horrekin hor badaki? Ez dakizue? Nik esango dizuet ba. Izena du, Txito Txioka. Ea denak esan nirekin, Txito Txioka. Ea hozenago, Miguel. Txito Txioka izena du bai. Eta aruntza joan ezkero, pixka eta aurrera joan, eta eskuin aldera baldakizue zer dagoen, zapata fabrika bat izue. Eta hango nagusiak ze izen duen badakizue? Ez dakizue? Ez, izena du Txapin Txulin. Ia esan nirekin, Txapin Txulin. Oso izen dotorea, Bera ere, mirrin tankeran nonola oso arroko iskorra baita, Eta gero dago Pekin. Ara iritsi eta Pekin dago. Badakizue zer den Pekin? Pekin da Txinako uriburua. Baina izen hori ez dundik asmatu egiten ala da, Pekin da. Eta Pekinen dago, santu bat, badute santu bat, Euskal Herrian San Inazio, edo San Valentin, edo San Xavier ditugun bezala, han badute santu bat. Eta nola izena du santu horrek, norbaite badakien? Inork ez daki? Nik bai, izena du Txintxo Xuxen. Ea esan nirekin, Txintxo Xuxen. Hori da Pekingo santu nagusia. Eta kirolariak ere badituzte, Pekinen, han daude, Txinako kirolaririk onenak daudean. Eta han ere badakite, denetik egiten futbolean jolasten, pisua jaurtitzen, eta badakite toka jolasten ere bai. Badakizue zer den toka jolastea? Da, honelako txampoana handi batzuk, burnizko toka bat eta erabotatzea da, ez da? Ban ere toka jolasten dute Txinan. Eta Txinako tokalaririk onenak ze izen duen badakizue? Ez eta asmatu, nik esango dizue Nitokan Txukun. Ea esan nirekin. Nitokan Txukun. Polita dira izenak, ez da? Zuek ere etxean zaudetenean, edo asperturik zaudetenean, aspertu hortez, pentsatu eta asmatu txinoz edo japoidarrez egin daitezken izenak. Eta badakizue, beti jolasean. Jolasean zea raio ikasten baino nahiago. Jolasean zea raio ikasten baino nahiago. Eta hemen dakau, beste jolas bat, simpleak guri, gustatzen zaizkigun tankerakoak, Holakoak izaten dira, jolasak. Hau ere, etxen egin dezakezue, hartu amak edo aitak, edo isebak, edo osabak, garbitzeko erabiltzen duen kuboa, eta edo zen gauza, hemen, pelota jarri dugu, pinponeko pelota, baina izaiteke azeitunako bihotzak, zurrak, edo zen gauza, eta apunteri egin, baina, aboaz, A ber, itxoi, atera pelota. Nola duzu izena? Nerea. Nereak erakutsiko digu lehen da bizi, 6 pelota eman dizkigu, ea nolako apunteria duen, pollo. Utsa. Yep. Ega, ánimo. Kasi.
potxo berriro, azkenekoa. Bi sartu ditu, Txori Elena, xodurra zuretzat. Eta hemen daukagu nor? Iñaki! Iñaki! Ea, zuk ba nolako baiten duzu. Urruti. Ui, gertu egi. Bat, txalo! Iñaki! Poto! Hiru! Txapeldun oraingo Iñaki, Tori, zuretzat zurra. Eta nor da mutiko hau? Gorka! Ea Gorkak nolako lorpena lortzen, ezagina lorpena lortu. Uzeraz, suabe, utza. Ikasi, azkenekoa. Sepena, baina ere, zure zurtxoa. Izan behar da beti. Jolasean zehar raio ikasten baino nahiago. Eta bada, jolasteko beste modu bat. Eta horretxegatik, gaur ritmoa aldatuko dugu. Jolasean zerraio, baina kale jira ritmoan. Jolasean zehar raio ikasten baino nahiago. Jolasteko modu bat da, dantzanik estea esate baterako, dantza mota asko dago, hauek ikasiute bilabonako sueltoko dantza eskolakoak, ona etorri zeskigu eta erakutsiko digute, xondo iten duten, sueltoko dantzan etorri pixka bat onago, eta musika maestro! 1, 2, 3! Begira dantzari, begira soinu joleari, begira begi bietatik, Darion Negarmalkoari. Pandero xarraren hotzak, alaitzen ditu bihotzak, gure gazte jendeari, kentuz dantzarako lotzak. Gure gazte jendeari, kentuz dantzarako lotzak. Begira dantzari, begira soinu joleari, begira begi bietatik, Darion Negarmalkoari. Pandero xarra tal boka, biak ari gara joka, gazte jendeak ordauka, bere bihotzen asoka. Gazte jendeak ordauka, bere bihotzen asoka. Begira dantzari, begira soinu joleari, begira begi bietatik, Darion Negarmalkoari. Pandero xarra tarrantan, kantuak altzaparretan, urratuta utzi digu barkaueko amarretan. Urratuta utzi digu barkaueko amarretan. Egin duten dantza, ez da, ikusten dantzan egitea ere, jolasteko modu bada, Eta ondo dantzan aritu direlako, nik uste sudurra mesiutela. Zuri guztan zaizu dantzaren bitartez jolastea? Bai, Baina nola guztan zaizu, gutxi, ondo pasatzen du dantzan? bai, Eta zuk? baita, Eta zer da politiagoa, dantzan nahitzea, labesta gauza bat egitea? bik, Bia dira politiago. Bizurro, kala, bia esuetzat. Zer ez duzu estu behar? Jolasean zehar raio ikasten baino nahiago.
Duderik ez dago. Lehengo aldean jendeak orain baino askoz gehiago begiratzen du zer jaten du. Espa, lehen gutxiago izaten zenez, gehiago behiratzen zaten. Orain ikusika bere tragatu iten diago, tragatu. Esan nahi dut jendeak gehiago aukeratzen duela zer jan eta zer ez. Eta aukeratzen dutenen artean daude hain zuzen ere barazki jaleak. Noski, gure hor guztia ditu marrazki jaleak. Eta marrazki jaleak, marrazkiak izugarri guztia itxaskielako. Ez, Mirri ez, barazki jaleak. Bere eguneroko otorduetan barazki eta frutak soilik jaten dituztenak. Barazkiak, berdurak soilik, eta ez dute pasteli jaten eta gozokirik ere ez. Apenas, ia bat ere ez. Baina ez da posible, hainbeste gauza gozo jangabe zindagoz, Bai, Mirri, bizi daiteke. Eta dieta san horri esker osasuntzu mantentzen dira. Eta elikadura oreka mantentzen dute. Banik ez paizkiat egunero urdaia espiko zerra edarra jaten, zera biatu eta oreka galtzen dira. Hori ohitura falta besterik ez da, Mirri. Nahi badu Juan Adi ondoko zela ira belarra jatera. Gu ba espare programa bukatutakoan bokadillo ederra jango diagu, txoritxo sondo beteta, txiribiton! Eta barazki generoak dituzten abantailak adierazteko argi eta garbi hain zuzen ere, hain dira guapoak, osasuntsuak, ondo bukatutakoak, hemen ditugu nire lagun? Beñat Oiarzabal. Maider Asaginolaza. Edurrez Dubeldia. Hauek argi daukate, bai, emaiek sagarra txiribiton, argi daukate, noski, dei hau, zer eskatzen du herriak? Barazki jalea! Barazki jalea, bai noski. Hainbeste barazki janda, nik gauze bat segia seguru. Adarrak ateratzen direla buruan eta eskenean hitz egin beharrean muka hasten direla dena behien antzera. Eskerrak hemen dauden, dire lagun jator polit eta eskarra hauek. Esan izenak? Mikel Oiarbide. Anderra Mubieta. Aloina Ezeiza. Eta gure oiu bizkor jatorro zena, zer eskatzen du herriak? Oro jalea! Hori da razoia, hasi. Ba, azteko denetatik jan, berda. Baina aragiak eta arraiak odola asko zikintzen du. Eta denetatik jaten batzu, aragia, arraia, eta olako gauza deportista hona izatezea. Ba, indurain barazki zalea da eta bidea dola da. Baina guk burnia eta vitaminak behaiteuta orduan, fuertego jarko beha bai. Bai, baina guri ere nesneak eta lentejak eta indarra ematen diogu. Baina espaldiko gizonek araia jate zuten eta oengo kontuk txorakerik besteik ez dira. Baina fina aiotea de bai hona da, eta gizena aiotzen batzeak horrin behar balin bazu ozken aiotzen zea. Baina aragia eta arraia jate mazu, ba beti ez dezu jan behar lentejak, eta beti lentejak jate izu eta aspertu itezea, eta aragia eta arraia jate mazu, ba aldatu ite dituzu zeak. Baina, baratzetatik enazten die landariak, baratzetatik hartzen dituzu zerratikan, bestela dendatan da diru asko patzen dezu. Motxigarrek eukitza dituzu, toi osasuntsua da, eta horrek seinalatu nahi pozi zaudela eta hoi hona da. Bai, baina odola zikin auki eta bihotzan txarra da. Baina eskola jote zaten indarrik gabe zaude, eta ezin dezu ondo jolastu eta ondo pasa. Gizena aiotea de bai oso txarra da. Baina neurrin jaten mazu ondo zaude. Guda bai ondo doten geha. Eta aragiak eta asko gizentzen du, eta grasa zikin diteu. Baina grasa usten badezu zea alde batean ez daukezu loditzek. Baina pixka galditukoa. Baina horrek ez du kaltea ondi xamarrekingo. Akabatu zaizkie. Bai, ikusia da, argumenturik gabe geratu dira, Eta gure taldeak eman dizuen jipoiarekin, hamburguesa baino xampatuagoak geratu zaretela. Berduleros! Ez, Mirri, ez, mundu guztiak dakien bezala, eta nire lagunek ondo adierazi duten bezala, barazkiek ematen dute osasuna eta postasuna, alaitasuna. Naiz? Eten. Zer eskatzen du herriak? Zer eskatzen du herriak?
Aixue, jarriko isuet, igerkizun bat, asmatzen duzue. Ba, aldakizue, ze animalia den, honela ibiltzen dena. Kulun. Sei. Elefanteak egiten du kulun? Kulun egiten duna. Hori bai. Beia. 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 Eta ze animali da nik ere jarriko baitut beste igerkizun bat? Kroak egiten duna, igela, noski? Hau saltzaia, abertzen zuen. Eta ze animalia da... Mok egiten duna? Etzen nahi zaila, asmatu zuen txikiton. Zailetan sartu garenez, beste bat zaila. Klikla egiten duena? Asmatu egin duzu? Baina telebista ez da animalia. Baina ez du importa, kantua politia da. Klikla telebista! Klikla, piztu telebista. Klikla, telebista izagi. Klikla, nahi Espanya, bera gabe zinbizi. Primerako laguna, gogaikarri astuna. Divertigarriena, naskatzen gaituena. Amodioz kolore, tiro eta dolore. Etxeko eta turista, xera zu telebista. Klikla, piztu telebista. Klikla, telebista izagi. Klikla, nahi Espanya, bera gabe zinbizi. Munduko hainbat kide, ezagutzeko bide. Herrialde urrunak, ohitura ezagunak. Zenbat gerra ordea, zauriminta gozea. Bada bortxakeria eta xabarkeria. Klikla, piztu telebista. Klikla, telebista izagi. Klikla, nahi Espanya, bera gabe zinbizi. Telea ikusteko, baina ez tontotzeko. Egin ezazu aukera, ez ikusi sobera. Lagunekin ibili, maixamar irakurri. Programonak hautatu eta ez hipnotizatu. Klikla, piztu telebista. Klikla, telebista izagi. Klikla, nahi Espanya, bera gabe zinbizi. Klikla, piztu telebista. Klikla, telebista izagi. Klikla, nahi Espanya, bera gabe zinbizi. Aixue, galdera bat. Zuek mendixaleak atxerede. Eta mendigo izaleak? Eta izan atxaterete inoiz Everesteko gailurrean, txontxorrean, puntxa. Txirri eres. Baina txiribiton eta biok, bai. Aixe polita diren mendi altuak, txiribiton nago pelaz. Badakitela, zeari aixen egiten. Everest mendia duk hori. Bai, eta Everest mendian, aize kaitza hundiak egoten ditu. Aiba! Justen. Txiribiton, baldakik, Everest mendian non dagoen. Munduko mendirik altuena du, Anboto baino altuagoa. Everest Anboto baino altuagoa du, ni baino asko zaz politagoa nahi zen bezala. Ze? Hori nahi zegani? Bai? Hau! Horren antzadu dalanik, kokodrilu txuzi. Ara,
txiribiton. Horrein dela bihurteko fotografia. Hori izkiet ezagutzen, Hori izkiet ezagutzen. Zer duzu orain, Mirri eta Txiribiton? Begira, txiribitonek aurkitu dikor papel zerren artean nire espaldiko fotografi bat. Txirri. Txiribiton potolontzionek, ez dixiristen, Everest, hanboto baino altuagoa dela. Ez noski, Txiribiton, Everest da asko zazera handiagoa, munduko gailurrik handiena delako. Ikusten. Idearik Ez dago nahi alduzu Everest, Mirri eta Txiribiton? Ea. Ez zaidazu esan ez dela, mendi zoragarria. Bai, oso polita gainera, oso polita, Argi ikusten da munduko gailurrik altuena dela. Argi ikusten da munduko bururik handiena dela. Txirri, ikusiko duk, Txiribiton eta biok Everest igotzen hasten garenean. Zuek biok Everest igo, baina etxeko eskailerak igotzeko ere nagiak zareteta. Txiribiton, goazen Everestera, egun pasa egitera. Eta Txiribiton, azteko, Everestera ez dago egun pasa egitera joaterik munduko beste muturrean dagoelako. Eta bigarren, ara joateko prestakuntzak egin beharra daude, eta zuek etzabete bat ere prestatuta. Zindu, zabratu. Kontxo, Txiribiton etxeo prestatuta, baina ni, Mirri eta Txiribiton, begira. Everestera joateko, mendizaleak ondo prestatuak egoten dira. Begira mendizale horiek. Ikusten? Horiek ondo prestatuak daude, horiek kaskoa eta dena badute, zuek baduzue kaskorik. Kaskorik? Lasak. Ze Txirri, nahikoa alda? Hori ez da dena, arropa egoki ere behar duzu, Itxoin pixka bat. Txirri, egoki aldau? Motxilerik gabe ezin daiteke joan Everestera. Motxila? Ez diatuzte, goxeri pasako dugunik, ez zaiguk ezer falta, kompleto. Bai, pioleta, sokak eta ez erortzeko behar den guztia. Ez erortzeko behar den guztia. Begira, pioleta eta sokak. Ikordea Txirri, ez daukak pioletik, ez da sokarik ere. Ez ba. Orduan ojo ibili, erortzeko arrisku bizianago eta... Txirri gainera, kaskorik ere ez daukak, motxilarik ere ez, arropa egokirik ere ez, orduan ezin dugurekin Everestera etorri. Agur eta ondo, izan. Txiribiton, marcha! Eta Txiribitonek aixe lortu dute beren helburua. Eta Everesteko tontorrean ikurrina handi bat jarri ondoren, sekulako hamaiketakoa egin dute. Everestetik jaitsi ondoren, hango lama edo lekaime etxe batean sartu dira, eta Txiribitonek makailu kazuela handi bat prestatu du bertako lama horiekin. Euskal gastronomiaren ederra dastatzeko. Segidan, Mirrik, txistu eta danbolina atera, eta Euskal Erromeria antolatu du. Laizter espero dugu Mirri eta Txiribiton Euskal Herrira etortzea. Iturri honetik jakin ahal izan dugunez, handik lagun batzuk ekarri dituzte,
Euskal Herria erakusteko asmotan. Nola konponduko ziren kalamidade hauek, Everest tontorreraino iristeko. Ezin uler dezaket. Kaixo, txirri espaldikoa, ondolaz! Mirri! Egia alda Everest gailurreraino iritsi zeretela. Bai, oso erraza izan duk. Lagun handiak egin dizki hauen eta laguntza izugarria eman ziute. Begira, hau ditu lagunetako batzuk. Xula mag dituk, baina lasa, ez diate erretzen, Iruditzen. Eta txiribiton zer moduz, ez zeion ez hor gertatuko? Ez. Hor geratu duk. Han egin genuen beste adiskide jator batekin. Dena erakusten ari zaiak. Dena, horrek lagundu bintuen izugarri lagun horrek. Izugarri, azkeneko malkarrean, apa eta dena eraman gintuen. Ai! Hala, osetu ze txiribiton eta adiskide hori. Txiribiton aspaldiko! Txiribitolan! Lasa, txirri, hau duketa gure adiskide hori. Dieti, diketxena. Baina beste batzuk, elurretako gizona ditzen ziotek. Egia esan da, ez diagu lortu jaitea, gizonezkoa da emakumezkoa den. Zior altza dut ez duen laguna dela, ez aldu kalterik egiten. Oso atsegina duk. Gainera, itazitzein genioan, eta oparitxo bat ekarri nahi izan dit. Bai, opari bat. Ze ondo, eta ze oparitan kera da. Everesteko tontorrean hartutako elur bola eder bat. Elur bola? Bai. Baina handikonerako bidaian bola urtu egingo zen, Mirri. Baietz uste diat, txirri, baietz uste diat. Zeinen ongi dantzatu diguten mutiko eta neskatu hauek, Altza Peliperen doinua, ez da? Bai, baina bain, Altza Peliperen beste bersio bat egin behar dugu, beste bersio bortitzagoa, gogorragoa. Altza Felipe, trulalai, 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 Altza Felipe, trulalai, trulalai, Altza Felipe, trulalai, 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 Altza Felipe, trulalai, trulalai, Altza Felipe, trulalai, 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 Altza Felipe,